Arratzaldeon danoi, eskerrik asko etortzatik. Zerreratxo bat egiteko esan diat eta besteik gabe, gaurko solasaldi honen izketa gaia liburua da, dano jaingo ez liburu bat argitaratu ala, eta zerreratxo bezala kokapena, deno jakingo ez liburu hau nun kokatzen dan, denbora da, hilabete batzuk badia, Zestoa eta Urepelen arteko senietze proiektu baten martxan daola, eta orduan, beste liburu hau ere senietze proiektu horren emaitza da. Denbora, esaten nintzen bezala, denbora da, bi herrietako, bere garaian, baia pandemia aurretik, behar bat ikusten zan, bertsolaritza, Zestoa herri bertsolzalea, Urepele, gure bi figura handi, Eustapio eta Salvador, eta hori baliatuta bi herri, iparraldeko herri bat, gu, bi herri oso ezberdin, harremanetan jartzeko aukerak aztertzen hasi ginen, harremanetan jarri, eta, elkarrekin hitz egiten hasi ginen, eta askotan, elkarrekin hitz egiten hasi ginean, ez da errazi ezeten nolako senietze proiektuei forma ematia, baina ikusten gendun, askotan nolako gauzak, era folkloriko batian egiten ziela, eta pixkat hori baino arago joan nahi genula erabaki gendun, da ikusi gendun, azkenian, apur bat, aldarrikapen bat nahi genuen izatea, senietze hori, biztan da, ez dut ezer deskubritzen, azkenian gu Euskaldunak herri ukatu bateko bizilagunak gea, Euskal Herria esaten dugunean badakigu, Euskal Herria bere baitan ez du inolako rekonozimenturik, badu, erkidego bat, beste bat, Nafarroan, iparraldean bakizue, eta hizkuntza ere, Euskara, baita esan behar da argita garbi, Euskara hitz egiten den lurraldean bertan, Euskara ukatua dela, eta, biztan da, ez da urrutira joan behar, azken ebazpen judizialak, ohituak ginen, antzeko ebazpen judizialak, Nafarroan edo iparraldean ikusten, eta guain, teorian, babes juridikorik handiena dukan lekuan Euskarak, azken aldiak aldakao, ez da denbo asko besteen bat ebazpen judizial, eta garbi da, gaur egunean nahikoa dela, epaitegi bateko epailetxo euskarofobo bat, euskaren aurkako ebazpenak ateatzeko. Ezogun, testu inguru hortan, zenietze honek aldarri bat izan nahi du, eta, ze hobeto aldarri horren lekukotasuna liburu batean jartzea baino. Esan behar da, geho solasaldian azalduko da, baina bi figura, Eustapio eta Salvador, gauza asko entzuna genitun, beste gauza asko bain deskubritu ditugu, zuten aizkietasuna. Salvadorren obrari behitu besterik ez dago, beak ze kezka zitun, herria da gurputza, hizkuntza bihotza, bertso sorta hori, Euskal Herria ez nahi egabetua, ustera alako betikoz mundua, bere seme alabek abandonatua, norbarka lezake gure bekatua dana esan da eta orduan, irutza zitzaigun nahiko eduki badagoela, orduan. Hori aurrera dihoa eta gero bukatuko eta esaten, testu inguru honetan suerte bat izan gendun, askotan gauza hauek nekezak dira, luze juten dira, diru laguntza bat, suertatu zen, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Pirineo Atlantikoko elkargoak kudeatuta, eta honekin egia esan harri-harriki eta era pozgarri batean uste baino askoz jende gehiago parte hartu zuen. 25 proiektu aurkeztu ziren eta 25 proiektu horien artean Zestoa eta Urepelen arteko senidetzea boskatuaren artean gertatu zen, aurreneko boskatuaren artean, eta diru laguntza hori ere eman zaigu. Eta diru laguntzak ona daukana da bat diru laguntza, Zestoan dirua aurrezten dutela, Urepel eta Zestoako udalek, eta bestetik ere akulu lana, diru laguntza bat lortu alizateko gauzak egin egin berdia, eta orduan esan nahi, proiektu honen atzean gauzak nahiko ondo joan diela. Eta hor arlo asko daude, eta arloetako bat liburua zen, aspaldi hilabeteak dira, pixkat Pakokin hitz egiten hasi ginela, eta horren emaitza hor dago eta gaur hemen salduko zaigu. Beste gabe ez dute aurkezpenik behar, Xabier Amuriza nik bereziki eskertu nahi diot, jartzen duen prestutasuna eta ilusioa honea etortzeko. Ez da denboa bizka pasada, 2 urte dira, ezken hemen izan genduna, Eustapioren prosaren inguruko hitzaldi bat eman zigun, eta aitortu behar dut, ez da egit, hemengo batzuk ere antzineten, etxeko lan batzuk utzi zizkigun, eta aitortu behar dut etxeko lan horiek egiteke dauzkagula, Eustapioren prosaren inguruan. Beste gauza batzuk egin ditugu, baina egia da, eta orduan, esan behar diot, Xabierri, gogoan daukagula, guri utzitako etxeko lan hori eta horri helduko diogula. Bestetik, Pako, Zestoa hartuta daukau, bere zurreztildarra da, baina urteak namazki hemen, eta Pako Aristide idazlia, liburu idatzi duna.
Eta gero, Jon Artano herritarra, baita ere aurkezpenik berreztuna, behar kasetaria idazlea, duela gutxi gaina idazleen klubean sartu herria daukagu, Juana liburari ezker, ez dakit patu gala nahi izan dut, eta hiru belaunaldi ezberdinetako personaiak orduan, nire irrikaz nago, solasaldi entzuteko, zuen gozaten bezala, eta, nik esitzea honena, eta, zuei emango izuetitza, eta, txalo batekin, hartzen eskatu. Eskerrik asko, Mikel, eskerrik asko danoi etortzeagatik. Mikelek gauza asko esan ditut, danak ondo, baina nirekiko bat importantia, liburu aurkeztea etorri geha, eta liburu zoragarria da, liburu oso ederra idatzi du, oso mamitsua idatzi du, Pako, zorionak Pako, erosi ez tezuenak, erosi. Merezi duta hor mordoska da dituzue ataian. Eta nola Pako zestu hartuta da hon, Mikelek esan du moduan, eta goizero samar ikusteko aukera ez duen Fatin, eta bestelare bere berri bat ez duen, lau zertzela da, gure ohorezko gonbidatu da buruz, Mikelek aipatu ez ditunak, nirekiko interesanteak direnak, bere biografia, ez da akaso oso bertsozaleak zareten arren bat ezagutuko ez duzuenak. Xavier Ponteko izenez da Javier Cruz, 1951 jaiozelako, orduan Xavier jartzerik pentsatzerik ere etzegoen, eta Santakutz egunekoa delako, hor lehenengo bitxikeria da, gure herriakin lotzen duna, etzekiat baoteekia, baina zestuan egun seinalatua Santakutz, zesta. Hori jakin duen, 20 urtean dituela, Cruz ere da nintzela. Bueno. Edo lehena, karrenta egin da zanean, hori, Cruz ere da. Javier Cruz. Zagitu. Beste bitxikeria, umetan hizketan hastea dezente kostatu zitzaion. Medikutara eta mirari lekutara eramate zuen amak, umea gure umetxoak ez zuela hitz egiten da dana, hola, ez da? Harik eta 3 urte zituela ama akordatu, bera jabetuta etxegoela, ama kantuan entzun zuen da, orduan pakian. Eta gehoztik, hila ez isildu, kantuan, da hitz lauz eta idatziz, eta beste bitxikeria bat, txikikeria, igual, dragoi bolako marrazki dizunen itzulpen bikainak, berak egindako direla, eta laugarrena eta azkena, eta importantena nirekiko, Bizkaitik kanporako lehenengo plaza, Aizarnan. Sotan eta guzti. Sotan eta guzti. Gero ipaga izango duen 77ko final horren bueltan. Ez dakigu lehentxeago edo geroxeago edo. Eta mikrorik gabe hasi zarete, ez dakit mikroarekin edo gabe egingo duzuen, igual gabe ere, ez dakit. Bueno, nik pentsatu duena da, azteko, pixka berotzeko, sake restoan edo, motxantxean edo, galdera batzuk egingo dizkizuet, galdera bana, 3 galdera labur, azkarrantxean erantzuteko. Eta, Xabier, aurreneko entzutea, 2 bertsolari handi hauena, noiz izan duen, nola? Arratzalde hon denoi, nani oso pozik etorri naiz da duela 2 urte oso pozik galditu nintzen, nengo harrerarekin da, atea zen atxeko lanakin da proiektu horrekin, baina proiektua ikusten dut gutxi asko hemen dagoela. Proiektua 2 izen handiren bueltan orduan Ustapieren prosari buruz egin genuena hor oiasota eta beste egiten ez bada ere hori asko da eta nahikoa ez dakit baina hor dago, ondo dago. Orduan, nik noiz izan nuen ezagutza apaiz gaian nintzela seminarioan Ustapierena ez dakit nundik eta nola hitzaurrean kontatzen dut. Torri zitzaidan, gero beste egune batean hitzarrean sartzen dudan bertso bat ikasi nuen eta gero esango dizut, zergatik gustatu eta zergatik eragin handia egin zidan, baina gero kantatu egingo dizuet eta hori. Orduan izango nituen seminarioan 19 urte, 18 hola. Pixka bat errebelde bihurtzen da euskera zapalduaren alde jarrera hartzen hasi ginen eta da bertsolaritza ikasten da buruz bertsoa ikasten da hor. Iritsi zitzen ez dakit nundik eta nola orain naiz gogoratzen, baina bertsoa ikasi nuen eta gorde nuen eta gero kantatuko dizuet. Ustapiren aurrela eta Salvadorna gero txapelketa bat izan zenean, txapelketa hori izango zen 70koa
izango zen. Nik orduan 72. Eta orduan irratia besterik ez zegoen, irratien entzun genuen da, Salvador bat bazela, baina orduan ez nintzen gehiegi ohartu. Orduan Salvador nik ezagutu eta bere berri horrela, gai bini behar egin ez du sekula kantatu, Usurbilen saio batean, oraindik apaiz eta sotanadun gai hartzaile etorri nintzen, hantxe izan nuen, ezagutzeko, bai Salvador, Makin, da gero besteak ez, uste dut ezagutzen dituela Laskautxegian zegoen, beste Lasarte ere han zen, da Lopategi, baina Salvador hantxe ezagutu nuen, da impresioa handia egin ziren, bere kantaerak, eta gero mailan, hizketan ere ginela, ze kontalari ona zen, eta gero Laskautxegi askotan esan niona berari ere, harritu nintzen Laskautxegi ezagutzen nuen pixka bat, eta Laskautxegi normalean hizketan entzungo zenuten, bere hizketan da besteak entzuten. Salvador hizketan zegoenan isil-isilik egoten zen. Gero, urteetara, Laskautxegi beti zen, Salvadorek eta orduan kontatu zituen gauzak eta berak eta beste batzuk ere bai, bari hantxe entzuten. Hori zen nire lehenengo ezagutza bilena. Eta hori ere kontatzen du liburuan, eta gainera Usurbil ezagutzen bali moduzue, tabernari golezatuko duzue, nik Arbolapea aipatu dut, gure izeba da, Patrineko gobernanta, eta nik hori irudikatu zaituztet, Laskautxegi isilik, eta begira. Pako, gure herriko aginteriak erabakiko balute, gure historiak ikusentzunezkotan kontatu behar litzatekela, eta pelikula bat egin behar litzatekela, Uztapide eta Salvadorrekin, ik bien biografiatan aztarka aritu baiz, eta trailer bat egin behar bau, erakutsiz, spoiler handik egin gabe, baina hori, bien mundualdiko unerik eta ikusgarrienak, edo sakonenak, edo ze segida jarriko ukek, hola motxe. Bueno, hiru lau edo bost estena edo pauso jarriko nituzke hor, ezta? Lehenengoa dudai gabe, bakoitzak bere lehenengo bersoa nola kantatu zuen. Eta kasualidadez biek 16 urtekin kantatu zuten. Eurak ala daukate idatzia beren prosa lanetan. 16 urtekin kantatu nuen eta Salvadorek ere 16 urte inguru izango nituen. Nola kantatu zuen bakoitzak. Eta Uztapidek hemen zestuan parranda batean eta lagunek bultzatuta, norbait izan bersotan eta bultzazuten eta normalean bersolariak hasieran gazte direnean da lotxa bezala izaten dute jende horrean kantatzen hasteko. Baina kantatzen hasteko gogoa ere bai, barruan daukaten su hori, grina hori ateatzeko. Baina beldurra bai, gauza, orduan. Zurrutekin da, holakotan gertatzen dezala, eta lagunak animauta horrela Uztapidea hasi zen hemen. Eta Salvador, Urepelen hasi zen, 16 urtekin, Urepeleko festetan, eta oso motibo ezberdinekin, behar ez du esaten zurrute intzutenik, eta ez erre lagun batekin, zijoan da ospatu baten aurrean pasa, eta han lehiotik entzun zitun, bersotan, barruan nahi zirela batzuek. Eta Salvador iruditu oso traketsa iziela, gaizki. Bersolai, zemoz eta itzitxuzi eta hola. Eta horren, behak kanpotik kantatu zien, berso bat, txukuna. Bere ustez, gero, esaten du behak, ez nahiz gogoratzen ze kantatu nuen eta izkerrak auskaloz esan nuen. Baina bere erreakzio izan zen, hauek, ez da berso, ez da hori berso, beste maila bat izan behar du bersolariek. Eta hola gozat zuen bere lehenengo zera. Hori izango zen, nik uste bersolai ororen astapena ez da hasierako momentu hori. Eta gero, haien bizitzan daude, beste momentu esanguratsuak, dramatikoak, gogorrak, danak ezagutzen dituzuenak. Bigarrena jarriko nuke, Zarautzen Alkar ezagutu zutenekoa, 1956an, Salvadorrek esaten du, hemen, hegoaldean, edo Mugaz, Aruntzko aldean, haientzat Mugaz Aruntza. Ea gu, esan behar da, garai hartan bersolariek ez zuten erabiltzen iparraldea eta hegoaldea. Baizik eta Mugaz Aruntzko aldea eta Mugaz Onuzko aldea. Muga zen haientzat erabakigarria gure nazio hau ebakitzen zuen zauria edo, eta asko kantatzen zitzaion muga horren presentziari. Orduan, Zarautzen kantatu zuen, lehen da biziko aldiz, eta Uztapidek
dokumental batean esaten du bai, nik Salvador Zarautzen ezagutu nuen gazteentzako sari bat eola zen, eta nita basari joan ginen, ez sarian parte hartzea, baizik eta kantatzea edo, hola, gazteak animatzea edo, esan behar da, 11 urteren aldea zeukatela biek, ez da biek Salvadortzen 11 urte gazteagoa. Orduan Zarautzen ezagutu zuten elkar, eta hor ja hasten da haien arteko ez momentu hortan, baina bintzat ezagutza, gero garatzen joango dan adiskidantza bat. Gero dago txistualdi ospetsu hori, hortaz ere hitzengo du gero, ze Xabier Amuriza antzegoen, epai maiko zan, bera, lekukoa, eta hitzengo du horretaz. Txistualdian, irudia hemen liburuan dagoen irudi hau da, Uztapide pixka kolore txuriarekin dago, eta Salvador asarretuta bezala kamarari begira, zeharka, hau da momentu hori, eta han egon ziren biak, eszenarioan, txistualdi hori isildu arte, 5 edo 7 minutu iraun zuen, eta hau izan agurra kantatzen hasteko zai, azken txan daiteko, eta biak arrizko estatua bihurtu da bezala, antxe, kieto, 4.000 lagun txistuka ari ziren bitartean. Biak elkarren onduan, hori ere oso garrantzitsua da horien bizitzan. Eta horrengo bi momentuak dira, bihotzekoak eman zirena bilei eszenarioan. Nik dakidala, bertsolari bakarrak dira eszenarioan bihotzekoak eman diena. Uztapideri, 1972an, mutu geratu zenekoa, eta etzen mutu geratu ez zitzaiolako etortzen ezer, baizik eta arazo fisiko bat. Gero medikuarena eman zutenean, medikuak esan zion, Manuel, sekulako eskapada izan dezu, infartoa izan dezu, uste dut, mugituz bat, edo infarto zerebralatu izango zuela. Buelta eman zion, bizirik atea zen, baina ez zuen gehiago jende aurrean kantatu. Beak esaten du, hitz egiten ere ikasi egin behar izan zuela horrengo hilabeteetan. Orduan, Uztapideri hori gertatu zitzaiona Salvador ere, antzegoen bere ondoan. Eta azken kapitula da, Salvador bere omenaldiaren egunan hiltzen denean. Uztapide ez dago han, ja Uztapide gaixo eta gutxi atatzen etxetik, 2 hilabete lehenago Salvadorri omenaldi bat egin zitzaion Doniban Eloizunen, eta Uztapide oihartzundik Donibanean joan egintzen, Salvadorren ondoan egoteko bere omenaldian. 2 hilabete lehenago. Eta handi 2 hilabetera Salvador hiltzen bere omenaldiaren egunean. Hori izango zen. Trailer erra. Trailer edo, piskat. Xabier, ezagutu dituen, bi bertsolari haiek, eta ikertu ere bai, beraien lanak, eta hemen aipatzen du lehengo egunak gogoan Uztapiden prosazko lanak eragintzian, hori, eragina, Inarrosaldia, eta Salvadorri buruz ere bai, ibili, zerri. Liburu hau lehituz, zer ikasi duk edo, zer gogo eta berritu zaik edo, zer geratu zaik? Liburu hau bi adiskide hoiek eta bertsolaritzan izen handi hoien berria da, horrela konparaturik, eta gainera ez du bertsolaritzan aditu batek edo bertsozale batek egin du idazle batek bere erara idazten du, artista da, kazetaritzatik egin du, orduan, bertsolaritzan normalian irakurriko dituzuen liburuen ondoan, hau egongo dira, beste batzuk nahiz orain gogoratzen kazetaritzatik egin direna, baina, kazetariz gainera Paco Aristi idazle handi bat da artista bat da idazten, orduan, nik esan zidatenean, hemen, plana egin zanen da, nik ikusiko dut, eta neure iritzia emango dizut, eta autori, eta batez bertsoak eta bar da, orduan, niretzako hori, poz eta gore handi bat izan zen, baina batez ere dago, idazle bat, beste ikuspuntu batetik, beste erraz batzuk eta beste egal batzuk aurkitzen dizkiuna bien konparazioari, eta orduan doa efektu literari batzuen bilare bai, eta horretarako artista literari bat izan behar du. Orduan, nik gauza berdintzo banekizkienak irakurri dituen, era ezberdinan, eta orain berriz irakurriko dut, ze gaur ikusi dut liburua, baina ni orduan gehiago ninduan testuari begiratuz eta berari ohar batzuk egiteko eta apuntatzen da orduan modu horretari irakurtzen duzunean irakurtzen duzu modu ezberdinak, baina
orain irakurriko dut berriz da, badakit hori izango dena, beste modu batera idatzita dago, idazle handi batek idazten du, kazetaritzatik ikusten du, hartzen ditu bi figura, eta bi figura horiekin bere joko bat egiten du, eta joko hori egiazkoa, objektiboa eta oinarritua izateko, niri aditu bezala esan ziren, nik horrela irakurri nuen, ohar batzuk egin izkion, oso ontzat hartu zituen, eta liburua horrela eginda dago, itzaurreare egiteko horrea eman ziaten, egin dut, eta ni oso pozina orduan. Da, gauza bera, bertsolaritza figura horiek ezagutzen ditudana, elkarrekin loturik, novela ere ez dut esango, baina badago holako zerbait. Orduan, liburu diferentea da, bi figura handi bildurik eta egin duen joko berri bat da hor, hori da artista batek, idazle handi batek egin dezakeena. Bai, ez dugu esan, orain beak esan du, baina Xabierrek itzaurrea egin du libururako, propio eskatu genion, bazkari baten genuen berarekin, eta nila liburuari nintzen ordurako egiten, banitu neure zalantzak eta errespetua ere bai, Xabierrek esan du bezala naiz bereziki bertsolaritzaren mundukoa, ez naiz hor barrukoa, kanpokoa, lekukoa, pixka bat, interesatzen zait euskal kultura, dena, eta irakurtzen dut asko, eta niari nintzen, liburu egiten, lekukotzak hartuz eta esan behar da, auspoa liburutegi asko erabili dudala, hor sekulako lana egin zuen egita zabalak, 3 liburu pasa, eta denak gaina interneten daude, konsultatzeko moduan, ordu niari nintzen, hori josten eta behar nuen hor barruko norbaiten begira da. Eta pensatu nuen zein hobeto, Xabier Amuriza baino, bertsolari historikoa, txapeldun handia, eta bertsolaritza eraldatu egin zuena bere lanarekin, ezta? Orduan hori eskatu nion pixka bat, liburua irakurtzeko, eta sugerentzia asko eta asko egin zizkidan, ni beti kazetaritza aldetik jotzen nuen, pixat irakurlea kitzikatzeko eta zirikatzeko eta hola, eta nun Xabierrek esaten zian askotan ez, baina bertso zale batek hau ez du horrela ulertuko, eta orduan, sugerentzia asko egin dizkit, bersoen hautaketan ere, hor lan handi bat zegoen, antologia handi bat dago liburuan, orduan zein berso aukeratu eta zein ez, hortan ere lagundu dit, eta gero bere hitzaurrearekin pixka bat zentratu egin du dena. Eta bukatzeko, beak hemen, ertzinek esan du bezala, duela 2 urte, etxeko lanak utzi zituen, Eustapideren prosa hori pixka bat aukeratu eta liburu batera ekarri behartzela, eta nik hori presente eduki dut liburu honetan, eta badaude Eustapideren lehengo egunak gogoan liburu hortako prosa zati asko. Bere horretan, hartu ditudanak eta liburura ekarri ditudanak. Beti ere, gaiaren harira zetorrenean. Baina desente leku eman diot horri, hor Eustapide kontatzen ditun gauzak neuk kontan itzaken nire estiloan, nire kazetaritza estiloan, nik kontatuak bezala, baina nahiago izan dut beak idatzi zituen bezala ustea, testu horiek eta iruditzen zitzaidan horrek aberastu egingo zuela. Eta nolabait neurri batean jasoko nuela Xabierrek esaten zuen, eta hainbeste famatzen zuen Eustapideren prosa hori izta. Zeak, Pakok lehendik ere Eustapide ezaguna hauen, nire Eustapide liburua idatzi guen. Okerrezpanago, iretzat pixka bat deskubrimentu handiagoa izan duk, Salvadorrena. Xabier, bi bertsolari bikain, baina desberdinak elkarrekiko. Bakoitzaren ze ezaugarri hartuko dituzke, osatu beharko hori, bertsolari osoa, prototipo, existitezten bikain hori. Alde batera bi euskalki nahiko urruneko eta muga erdian, liburu honen ardaz den bezala. Niri galdetu dian, baina nik liburu honen aurkezpena irratitik hain zuzen gai horixe, Pako hori, entzun nioan, nola esplikatzen zuen, Eustapidek ze bizimodu, hemengo bizimodu xe, soila, lurrekoa eta Salvadorren, horixe, da nik nahi egun nuke hori, Pako gazaldu esan zen, berak hori, liburuan, orain ez dagoa, eta liburu irakurri nuenetik, orain oso hori irakurriko dut, berriz da, hor
azalduko du, baina berak esplikatu zuen, hain zuzen galdera horrexen erantzuna, eta entzuten egon nintzen, eta gustatu zitzaidan, adibide jarri zuen, nik proposatu nion edo iradoki nion berso batekin, eta ia ize liburuan egile, eta erantzun, behintzat Euskadi Irratian, ahaztu espazai, orduan esan nuena. Eta bersoa zein zen, bersoa? Bersoa zen, bersoa bukatzen dik, Salvadorrek, baina gorputzak... Bai. Usten duena, Nik haien bersoak aztertuz da teoria batzuk bota egiten ditu liburuak. Azken batean liburu batek zerbait aportatu din behar du berria. Ekarpenak egin eta zuk bota egiten dituzu teoriak, gero jendea onetsiko ditu edo ez da bar. Nik hauengan ikusten nuen aldea, ikusten duan aldea da, Uztapide oso lurrekoa zela, oso mai inguruko persona bat, ez da? Materialista esan dezagun, bere gizartean, lagun artean, mundu hortan oso sustraitua, bere garaiko realidadea oso ondo ulertu eta isladatzen zuen, nik izango nuke honena izan zela bere garaiko realidadea deskribatzen, islatzen. Eta Salvador gehiago ikusten dut bere abizenetik hasita aire zen, ez da? Salvador, aire. Airekoa. Eta Salvador airekoa zen, kantatu ere askotan begiak itxita kantatzen zuen, aurrantzekoan ikusi naiz balu bezala, eta hemen dagoen mundu hortatik haratagoko zerbait imaginatzen balu bezala kantatzen zuen, argazki asko daude begiak itxita. Eta abstraktoagoa zen, bere bersoak, eta abstraktoagoa dira Salvadorrenak. Da pixka bat filosofa, pixka bat poeta, eta nik honetan labur biltzen dut. Uztapidek bere garaiko errealitatea islatu zuen ondona, eta errealitate horri kantatu zion. Errealitate horri oso lotuta bizi izan zen. Errealitate hori desagertu zenean, neurri handi batean, Uztapide ere arekin batera desagertu eginda. Hau esaten dut orain, 40 urte pasa direnean. Eta Salvadorrek aldiz gehiago kantatzen zion gizakiaren betiko gai hoiei. Gizakiak dauzkan individualagoa zan, eta gizakiak dauzkan gaiak beti berdina dira. Duela 1000 urte eta 100 urte eta 100 urte, eta gero ere gizakia dituen kezkak antzekoak izango dira, historian zehar hori testuetan ikusten da. Eta horregatik irauten du denboran hobeto gai horri beha kantatu ziolako. Eta esenplu ezela lenguan esan nuena zen, biek kantatzen diote amodioari zahartutakoan. Zahartuta gero amodioa nola bizitzen den. Eta Uztapidek momentu hartan zepaikin ari da bersotan da zepaik pixka zirikatzeko arrokeria pixka batekin zepa izaten du atzo egin diot emazteari egundoko saioa. Eta Uztapidek hartzen du hori eta bersoak kantatzen du esan ez ni zahartuta ezkondu nintzen eta bartak, eta bukaeran esaten dio, ni ere hasi naiz saioak luzatzen. Esaten dio Uztapidek. Orduan, hori entzuten duzuenan berehala ulertzen duzu esan nahi duen. Ni ere hasi naiz saioak luzatzen. Eta Salvadorrek aldiz, berso sorta badauka, hori, amodia, urtetan aurrea, eta Salvadorrek bere ez daki berso osoa, baina bukaera dakit eta bukaeran esaten du izan ere, gorputzak galtzen duena irabazten du arimak. Eta hori entzutezu eta geratzen zea, pentsakor, aber, ze esan du, gorputzak galtzen duena irabazten du arimak. Zezitz, esan zuen, bainan aurreko puntua zen, sentimenduño batzu ez daizke, ez da hori bertso sorta batekoa zen, amodioari eta beste batek kantatu zuen bat, Salvadorrek tokatu zitzai horien kantatu zuen bertso harri bat. Amodioaren mai guziak ez dira arras berdina. Jainko alditu adinarekin araberako egina sentimenduño batzu ez daizke gazteetan bezain fina, baina gorputzak usten duena hartzen du gero arimak. Nire bere hori, azkeneko esaldi hori eta nola da ikusi nuenean. Hau da, ideia, arrun bat, hori, baina esateko modua da, baina gorputzak usten duena hartzen du gero arimak.
Eta... Bai, pentsako urusten zaitu. Bai, pentsako. Zaitu ulertzen dut, indarra. Eta adibidez, agur gogoan daukat, hemen jasota dago agur bat, eta Uztapidek esaten du, bueno, herri baten daude, eta agurrean esaten du alako, zerbait ez, zuen harrera hau ikusita nola ez gure bihotzak samurtu. Eta Salvador esaten du, zuen harrera honek samurtu ditu ene bihotzeko elorriak. Elorria da arantza, baxena barreraz. Orduan, batena arruntagoa da, nire bihotza samurtu duzu eta besteak esaten du, samurtu dituzuen nire bihotzeko elorriak. Ja, eranzten dio bihotzari elorriak, hitza. Orduan, Salvador egin ala, beti da egin poetikoagoa, beti nahi du zerbait gehiago esan. Hori da, egin artean. Liburuaren izenburua Uztapide eta Salvador, bi adiskide mugaz gaindi. Zu ezagutu zenituen, ezagutu dituen, Xabier, eta beren biografiak goiti bera harakatu dituk. Zer deskurritu duzuen? Nolako gizonak ziren oholtzatik jeistean? Eta zergatik hartu zuten elkarrain ondo? Alde batera, bertsolaritzaterak eskatzen duelako elkarrekin lan egitea da emaitza elkarrekin egin behar duzu. Orduan, ondo konpontzea da estimu bat eta maitasun bat elkarri izatea, ez badaukazu ere berak, lanbide berak hori eginarazten dizu, zeren laguna ez badabilondo, saioa ez doa ondo, laguna ez baduzu, hori bertsolaritzak ematen du. Baina, hortik aparte, hori nola baita izateko, derrigorrak behartzen zaitu, naiz eta kasu honetan esan horrela egiten, kontrarioak izan hemen, saioak jan behar du aurrera, bat erortzen bada, beste erorre dio saioa orekatua eta ona izan dadin biek joan behar dute. Horrek, azkenean, askotan egiten baduzu, ematen dizu elkarrekiko konplizitate bat kariño aldetik ere bai, bio interesatzen zaigu horretan. Horretan, gainera, Uztapide oso laguntzalea zen. Uztapide oso hurbilekoa eta kariño handikoa zen, etzen horrela iztuna hitzen zera, baina Uztapidek bere ala eseba, agertzen zuen sentimentua, maitasun bat, hori, babes, hori, nik gazteagotan, nik ez du berarekin sekula kantatu. Gero harremana izan nuen, erretiratuta gero, ergoienera, lopategi eta bio kantatzen joatekin jaietan, da nafaritxua eta kontatzen duana hitzaurrean eta Baina Uztapidek hurbiltasun hori ematen zuen orduan, harekin kantatzea, horrela, ez zen bakarrik kantatzea zen, partekatzea, sentimentu batzuk ere bai, eta ondo egin behar diagut hori. Hori, Uztapidek, mundu guztiak hori aitortzen dio lagun arterako eta lagun zalea, eta beti zegoela, beste laguna nundi gote zioan, da gauza nola zioa zen, da argia zen. Uztapidek aurre ikuspen handia zituen, da egokitzen zen, azkar egokitzen zen, garbi esan da, Basarri eta Uztapide izan ziren bikote historikoa eta ikonikoa, baina Basarri gelditu zen Basarri, baina Uztapidek aldatu egiten zuen da gazteagoekin da, egokitzen zen da, han hor hemen da, harik eta bihotzeko horrek eman zion arte, aldatu zen gazteagoekin da, denekin lagun da, kariñoz egiten zuen. Salvador horretan, sakarra ez dut esango baina, gero bertsoa kantatuko dizu, berak nola ni naizi erantzuten dion da, berak aurpegian ere, ne hori ezin dut gorde ene aurpegi iluna, hala kantatzen zuen da, egia da. Baina, ark ere, mugaz bestaldera hemen, behar zuen zerbait urbilago, ez bakarrik bere orgulloa zeren, Salvador orgullo handia zegoen. Hori, lehenengo bertsoan bertan ere, 16 urterekin horrela, pentsatu behar duzu ostatuan zeudera gan, da haiei 16 urteko mutiko zapo batek, mukizu batek, ala desafioa zabarkeien ari zaret eta bere pentsamentua hori, horrek esan nahi du, horrek basokan orgullo handi bat, bere buruaren alako estimu eta maila handi bat. Da lehenago eskolatik alde egin zuen, eskola utzi egin zuen, 12 urtekin, hori harrigarria da. Etxean barkatu behar izan zioten da zergatik, frantzesez zirelako eskolak. Hori ume batek egin behar du, horrein umea zen. Alde horretatik,
Salvadorrek ere alde ontara zetorrenean, euskalkiegatik eta gauza askogatik hemengo lagun artera hurbiltzeko zailtasun handia zeuzan, hizkuntzagatik beragatik ere bai, eta bertsolaritzan beti beste toki guztietan bezala rivalidadea direlako, eta hau handi dator da, orduen maite duzu eta txalotzen duzu, zeurea, baina hangoari eta beti konparazioak eta aurkitzen zen, desabantailan. Eustapiderekin aurkitu zuen lagun aparta. Eustapide horretan oso frankua, noblea eta zalea eta kariñosoa zen, da biak lagun egin ziren, ofizioak egin zituen, eta Salvadorrek ere behar zuen, eta bazeukan, gero hitz egiten astean da lagunarekin, Salvadorrek errespetua ematen zizun, eta hitz egiten zuenean kontalari hona eta gauzak esaten hasten zenean hurbildu egiten zitzaion, baina kosta egiten zitzaion hurbiltzea, baina behar zuen. Nik uste dute hortik eta bizitza luzea izan zuten bersotan, eta horrek batu, da horrek kidetu, da horrek maite mindu ez, baina behartzen ditu hori gertatu zitzaien. Asko ibiliaren poderioz, gero orduan gainere ibiliak ere izaten ziren egunak eta batzutan gauarean pasatu behar da, hortarako lagun eta kariño pixa bat eta solas modu bioskor bat ez badago, zabiltzan do, ez hori lortu zuten, egin zuten, da bertsolari gorrela ibili garenok ni ezain beste, baina antzera hori nik ere hori jobera hori izan du, nik honakin ondo konpandu behar dut, eta maitatu behar dut, eta maitatu behar nau. Zeren bestela, bertsolaritzan ez da bakarrikan kantatzen ari zen, han zeu zaudetan, ez dakazue, han gero, herri batean egon egin behar duzu, egun batean lagun batekin, ibili egin behar duzu, darekin, sentimentu batzuk ere, edo naizta eztabaidan ibili, partekatu behar dituzu. Orduan, kantatzen ari zaren kontrarioa da, baina gero laguna behar duzu ondoan. Horretan da, bikote hau, irudi ikono handi bat muga erdian zela batez ere. Salvador beharrak ekarri zuen hortara, da hemen ibiltzera eta hemen kariñoa irabaztera, eta Eustabidek bere zeuan, ontasun noblezi hori bere zeuan, eta horrela bat egin zuten, nik uste dut. Baina nik biak martxan henituen ezagutu. Pago zerbait erantziko du, ez? Bai, ez gauzatxo bakarrik. Anekdota bezala, liburu dala eta asteontan jakin du kamisetak atera dituztela. Berria egunkariko denda digitalian, daude salgai, sorpresa bat izan da, enekin. Kamisetak atera dituzte, eta Eustapideren arpegia dago eta Salvadorrena dago. Eta Salvadorrek idatzitako esaldi bat. Eta esaldia jartzen du. Zu baino lagun oberik ez dut ezagutu ene bizitzan. Eta hori da, Salvadorrek Eustapideari egintzen berso sorta bateko esaldia. Bi bersolari hauek, 7 egunen aldearekin atea zuen bakoitzak bere berso sorta. Salvadorrek biltzen egunean aurkeztu zuen Odolaren mintzoa, liburua, berso sorta, prosa pixka badaukara hasieran, eta hor dago Eustapideari eskainetako sorta luze bat. Eta horko esaldi bada hori. Zu baino lagun oberik ez dut ezagutu ene bizitzan. Eta justu, handik 7 egunera Eustapideek aurkeztu zuen Salvadora hila zegoen, eta Eustapideek aurkeztu zuen sasoia joan da gero, berso bilduma. Eta hor eskaintzen dio Salvadori beste berso sorta luze bat. Eta horko esaldi bat gogoan dut, adibidez, Xabier bezain memoria hona ez dut bersotarako, baina hor esaten du halako zerbait Eustapidek. Zure bersoak ziren Gabon ondoren ganbaran egoten diren sagarrak bezain gozoak, esaten dio, beste gauza askoren artean. Eta, bi berso sortaiek irakurtzen baldin badira, hor dago maitasun eta dizkitasun deklarazio bat, oso ederra, oso polita, oso literaria eta oso sakona eta benetan idatzia. Horrelako gauzak esaten zizkioten elkarri. Eta horrek ez du zalantzarik usten alkartzen bat estimatzen zuten. Eustapide lo egina da, Salvadorren esan duzu, festatan eta lo egin behartzen altzan lekuan eta Salvadorren etxean lo egina da. Beraz, bertsolari bezala bikainak desberdinak eta pertsona moduan izateko moduan desberdinak, baina elkar ondo hartu zutenak. Eta
aipatu duk odolaren mintzoa eta Xabier atentzio eman zidakik lehengo eguna gogoak hemen aipatzen duk hitzaurrean, zenbateko zirrara eragin zian, eta nahi nuke, uste dute bertsolariak dira, baina idazleak ere bai, lehengo egunak gogoanek markatu zuen, mugarri bat, odolaren mintzoak ere bai, eta gainera liburuan irakurrita jakindunik behintzat nola berak idazten jarraitzeko asmoa zuen, eta prosa idazteko asmoa zuen, eta auskalo idatziko zukeen hori pentsatzen geratu zaigu. Ze esango zenukete? Lehengo egunak gogoani buruz ze esango zenuke? Zure zirrara bera sentitu nuen nik, eta hemen dauden esaldi apurrak irakurrita, pentsa ze indar duen liburu horreko, niko indala mendela orden baletu nuen da, hundikan idazteko moduak grabatuta geratzen dira. Hori azaltzea zaila da, irakurtzen duzu eta ulertzen duzu. Eustapiren prosa hori hain da naturala, hain da xaloa eta hain aukeratzen ditu zeren gauza asko herri bateko kontuak edo pertsonaiak kontatzen ari hain beste detaile jasotzen ditu, baina gehiago utzi ditu, daur selezioa dago, zeren egun bat herri batean egiten duzunean, Eustapi argia zen, da ikusten zuen, da observatzailea zen, da jasotzen zintuen, da memoria oso ona zegoen, da gero idatzi zituenean, aukeratu eta detaileak ematen dituenak hor selezioa dago. Berak konturatu gabe, behar bada, berak ez zuen horrelako teoria sistematiko bat izango, baina berak orduan bat egiten duzu bere kontaera eginda nola esaten dituen gauzak eta xalotasun, naturaltasun hori herri izkerak esan nahi du herri izkerak edo ahozkoak esan nahi du idatzi duena irakurri batek eta berehala ulertzeko modukoa ez da sofistikatua eta baina ditu detaileak lerroan ditu detaileak xarmatzen zaituenak. Orduan hori esplikatzeko beharko litzake sistematizatzeko ez dakit beharko nuke definitu, baina irakurtzen baduzu halako xalotasun, halako gozotasun bat sartzen dizu eta ari zara jakiten bera ibiltzen tokiko edo personaia hori jartzen dizu begian da jartzen dizu era maitegarri eta era zorrotz aldi berean da era xalo eta natural batean nola doan gauzak esaten. Orduan, xarma hori dauka eta prosan nik haren eskuizkriboak ere irakurria ditut, zeren liburu hori hartzen duzu eta pentsa daiteke Justapidek horrela idatzi zuen. Ez, Justapidek eskusi jazten zuen. Nik garen esku batzuk behintzat ikusia ditut. Orduan arek Aita Zabalari pasatzen zion. Nik suposatzen dut Aita Zabalak zuzendu hitzak ez zituen ondo banatzen. Idazten zuen berera. Orduan Aita Zabalak egiten zion, baina Aita Zabalak ez dut uste estilorik ez zion batera hitz batzuk aldatuko zizkion, baina hitzak banatu, puntuak eta abar, desaldiak eta behar bada hori. Orduan Ustapiek ez zuen liburua idatzi zuen, baina haren eskuizkribuak ikusi nituen da, begira, hau hemen zer da begira, nola idazten duen honek, da bere, niretzek ikusi ditu, bere niztak inun, baina honela, kuadernuan, paperak, argoienen, iktus hori edo infarto hori eman da gero, idazten zituen, da Aita Zabala, horrela, orduan, modu horretan, idatzi duen gizon baten badio literarioa gero liburuan ikusten duguna, hor prozesu bat dago eta liburuan ikusten duzu, liburu bat, baina arke horriak ematen zizion Aita Zabaleri gaur 4, bihar 8, bihar 10, eta azkenean bi liburu potolo handi. Eta bertsoak gogoan zituen, baina bertsoak dozenaka, bera kantatuak edo beste batek kantatuak ekartzen zituen. Orduan hori dena hori ikusten duzu eta gero emaitza ikustean da irakurtzean da konsultasun hori jasotzean xarma handi bat geratzen zaizu eta kariño handitu egiten zaitu eta balio literarioa handia da. Salvadorrek ere prosa idazten du, baina Salvadorren prosa da kontundenteagoa da Salvadorrek idatzi behar bada antzera egingo zuen zen 12 urterekin eskolatik alde egin bazuen, ez dakitan bordan ez zuen gehiago askorik ikasiko behar bada
horretan, baina arek buruari buelta asko eman zizkion, da gero iparraldeko tradizioan hemen baino tradizio literario handiagoa bizi izan zuen antzerkitik eta hori argi dago, kantagintzan eta naiz eta behar bada irakurri ere egingo zuen, baina iparraldean ematen du denak direla eskola diferentetik pasatuak dira eta gero tradizioak euskara egiten edo euskara ibili zen tokietan euskara landuagoa entzuten eta bazegiten Salvadorrek ere nik uste dut horrelako zerbait. Baina Uztapidirena hori da. Irakurri egin behar dut. Hor daude pasarteak, horregatik izan dut hemengo etxeko lanak erdi egina daudela zeren barkatu. Takoren liburuan jasotzen dira Uztapidiren pasarte asko eta Luis Samarrak eta hoiek daukate hor ikusiko duzue nola ni esaten ari naizena sentituko duzuen. Gero nola azaldu hori, ze elementu dagoen, hori bakoitza baina irakurri egin behar dira eta egingo dizue irakurri espaduzue joño alako tak sentimental positibo xarmagarri bat sentituko duzue Uztapidiren prosa irakurtzean. Ez aldu gezer erantxidea horri buruz, idazle eta kazetari izen aldetik. Niri Uztapidiren prosa gustatu zait, iritu zelako oso prosa puroa, garbia, aratza. Esango nuke, gutxi kutsatutakoa. Uztapide, 1909 jaio zen, eta orduan, behar jaso zuen euskara hori, Salvadorrek esaten du, nire amaren espai sakratuetarik, jaso nuen mintzaira. Kurioso da, Salvadorrek du esaten hizkuntza, behar badak hizkuntza bat, dana, mintzaira ezberdina daudela. Eta behar mintzaira bat jaso duen baren gandik, da badaki hemen dagoela, beste mintzaira bat. Ron Uztapidek jaso du bere amaren gandik, hemengo mintzaira. Eta Uztapide, iktus horren ondoren hasi zen idazten. Zergatik, Aita Zabalak bisita itziolako, Laguntzarrene baserrian oi hartzunen, ikustea, zemo zeuen dabar, eta ikusi zuen gizona tristean txean, sukaldean eta plazak utzita, eta bere martxa hori guztia utzita, ez berso ez jai ez bazkari, tristean txa, eta runbeak esaten du, gizona hola ikusi nuen, egun osoa iaz errein gabe, eta pensatu nena, gizona pixka bat animatu din behar, zer egina jarri behar diot honi. Eta bide batez aporretxatzen guet, zer egin hori liburu bat atontzeko, eta hola, eta horren proposatu zion egitea, eta inkluso gaiak jartzen tizkion, eta Uztapidek Xabier esan bezala idazten zuenan, sukaldean, eskuz, eta gero hurrengo astean joaten zen, frailea, hartzen zituen horiek, eta lan berri bat jartzen zion hurrengo asterako. Horrela, astez aste. Orduan, Uztapide idazten hasten danean, eta Aita Zabalak horretara bultzatzen zuen, esaten zion, zuk idatzi, hitz egiten dan bezala, ahora hitzak etortzen diren zea berean, ordena berean, horrela idatzi behar duzu. Orduan, Uztapide idazten ari denean, niretzako ari da idazten 1900 da, 10. urteko euskera hartan, 20. beha umezaneko euskera hartan, askotan hizkuntza gurean txertatuak geratzen da, umetan ikasi dugun gara hortan, eta horrela behari da idazten, eta kutsadurari gabe, ez dago irratirik, ez dago telebistarik, ez dago zinerik, ez dago bideojokurik, ez dago elemento arrotzik, euskara dago, euskara da bilemen, baiara osoan, eta hori beha, Uztapidek pasatzen du, eta niri horreatik egiten zait, benetan, zoragarria, elipsi asko egiten ditu, hitz egiten dugunean, elipsi askorekin hitz egiten dugu, elipsia da ez esatea zerbait. Eta besteak ulertu egiten du, esan gabe, zu pasatzen batzea eta honaten ardi, eta jontxo, mitxura gara zeukak pintxo horrek. Bagoazen, zu ez diozu izan goazen, esan diozu itxura naukala, eta besteak ulertu du, honek jango luke. Elipsi horiez beteta dago, eta beste aberastasun pila batez, eta horrek ematen dio sekulako indarra. Gu pixkadaiak kutsatuta gauden hon gara jontan. Xabier, lehen agindu duk, kantatuko dituela bertso batzuk, ez dakit, hortarako beta hartu nahi duan, ze gero amaitu aurretik derrigor hitz egin behar dugu hitz batzuk behintzat, 77ko txapelketa sonatuaz. Behar bada, ez hor da euskazue, da liburua daramazuena, hor ikusiko dituzue. Nik hor sartzen ditut, Uztapidiren lehenengo bertsoa seminario nengoela gazetan iritsi zitzaiana, puntu baten erantzuna,
eta beste bi punturen erantzuna, eta Morzillo gure ohore edo zori gaitza izan nuen apezpiku obispo Bilbon izatea, eta Casimiro Morzillo da hura hil zenean, holako berso bat dago, odolkiratik batek atera zuen dauzapidek nolako bersoa kantatu zuen, da, hor dauzkazu eta Salvadornak ere, ni naiz gaia jarri zioten Usurbilen behin, gaia bakarrea, ni naiz, eta nolako irukoa kantatu zuen, hor ostatu zoie, baina, arregarria. Bi bat dauz? Bai, hor da, hiru ziren, arregarria, nola kantatu zuen. Orduan, ez ene luzatuko ze, hor daude baina nik oie kantatzen, nego esatzen dut, sortu zirenean baina gehiago, sortzen denean ez duzuen beste gozatzen, konturatzen bazara, hau ona da zu orduan konturatzen bazara gozatzen duzu, eta baina orain kantatuta. Hor dauzkazu, deaz bada, utzi ingo beste galdera batzu dauzkako? Bai, aurrenekoa 77ko txapelketako final horretaz, estreinakoz eta azkenekoz epaile. 26 urtetxorekin, ordurako apaiz eta bertsotan ari intzena, baina epaile txapelketa hartan. Txapelketa ura aipatzen duenean norbaitek aurreneko irudia zein datorki, ze gogo eta ze sentimentu? Hortxe dago, begira hori, begira hori, ezagutu, begira hori, jazan egin hori, pairatu, begira hori, gu alde horretan geunden epaimaikoak, ez ziren guri begira zen, baina begira daura, txistuak eta begira da hori batera, txapela pixka bat albokera eta ustapi horra agertzen da bezala, zer egin ezekila zuriz, ustapiren egoera ertzen politagoa, txistuak jotzen nori jotzen ariri hauek, Salvador izango da, ni ere men nago eta bada. Orduan hori datortik, eta epaimaian, epaimaian gaztena izan ditzen seguru honik, eta beste batzuk zaharroak edo helduagoak eta antzeuden bordari eta horrelako orduko handiak eta euskaltzen digo batzuk. Itzaina ere iparaldik antzeuden, orain dibizia itzaina, baina ni baino urte mordo bat gehiago badu, nik lagote urte dauzka eta mordo bat gehiago, esko izan behar ditu, orduan, irudi hori txistuak entzuten, holtza gainean, Laskau txiki, Lopategi, Gorrotxategi eta Gorrotxategi ziren zer lau hartzaldeak kantatzeko, Salvador daugera zegoen da, holtzan gelditzen ziren, Laskau txiki, Lopategi eta Gorrotxategi uzere. Haiegan, epaimaia, gu, eta Alfonso Irigoyen, hangoien zerbilen, zerrain ditzeki hilatzea eta zerbait eta gu txakurra inguruan dabilen untxikumia bezala, bilduta nio entzat, zer gertatu behar. Finalari buruz euke esan dagoak errepasatzen aritunok, bideo batez esan da, Uztapien Lagunak elkarteari buruz, irudi horiek berreskuratu genituen, beste Xabier Nuno, hemen ahoi, eta zuei eskerrak, Pio Karo Barojak egun hartan egindako dokumentala berreskuratu genuen, eta irudi horiek hainbeste aldiz kontatutakoak eta argazkitan ikusitakoak ikusi genituen mugimenduan. Eta neurekiko, han egon ez ginenok, ezin dugula orduko txistualdeen intentsitatea konprainitu, ze ik esan da, begira honauk, behin hola egindako elkarrizketa, eta esaten duk, sentitu zen dutela beldurra, beldur ikaragarria. Nik bai, genuela esaten duanean, nik behintzat ez da baina, beldurra zen. Pentsa, anoetako frontoia gehieno esautuko anoeta zen, ez da, uste dut, anoeta. Beste, eta gaina orduan, erretzea eta kumbatzea, zilegi izan, hartzaldeko zaioa zen, hanketan, Baskal ondoren gainera jendea bero-bero eta dena kea eta horrela zen, zaioa horrela ziren. Eta hori zen zaioaren azken unea, beraz, han kea eta ura dena txistuka eta marruka entzutea, eta guan, ze txistu haiek, bainek norentzat ziren, Salvadorrentzat ez ziren, nahiz eta
Salvadorek pentsatuko zuen, niretzat ez dira, baina negatik dira hauek, orduan, baina guretzat ziren, epaimaiarentzat zeiran orduan, nola ez zen bukatzen, 6 minutuko txistualdiak uzea, 6 minutuko txistua, 5. minutuan edo 5. minutu tardian, zerbait egiteko, eta Alfonso ari zen, da orduan, Ustapideran zegoen eskatu zitzaien, Ustapideri kantatzeko agurra. Hala, erremedio bezala zen. Pentsatu zuen, Ustapide kantatzen badu, jendea isilduko da, eta orduan, ondoren, jarraituko dugu. Bueno, orduan, Ustapide mikrofona horbildu zenean, jendea isildu zen. Ustapide kantatu zuen, eta isil, eta harri-harria Ustapide pasatu bat zegoen, kororetan ere, eta kantatu zuen agur bat, pentsatu bat zeukana, normalean pentsatu eta dugazuna. Zegoen zer ikusirik une hartaz da. Baina Salvadoratzea mikroa hurbildu zenean, 6. minutua izango zen, eta minutu erdi bat edo, atzea berriz. Hau ez da bukatzen, pentsatzen genuen, nik pentsatzen duen. Hau ez da bukatzen, hemen azkenean, torri eta guretzat baitzen txistualdi hura batez, epaimaian zen, ez da, beldurra, sentitu nuen. Eta, orduan, ni emitzen gehiagia konturatu zen, burun bakur, ez nuen behiratzen tartega Salvadori, baina Lazkao txikik eta lokategik eta holtzatek ikusten zuten, eta lokategik kontatua, haiek ikusten zuten, jendea, eta orduan Lazkao txikik hasi zen keinua egiten, baina zertan ari zeak jende harita hor, eta Lazkao txikik ere, azaratu zuen, Lazkao txikik Salvador asko direzten zuen, keinu batzuk egiten, eta lokategik kontatzen du, aurreneko lerroetan zegoen lete, entzule, lete, niko 26 urte baditu, lete nire nio gaztea bazen, eta pare bat hilo bat urte izango zituen, zutitu, entzule ingana, buelta eman, eta hasi zara keinuak egiten, baina isiltzeko eta gehatzeko eta oiuka bere ere. Zertan ari gara, hori lokategik, nire nintzen konturatu. Urbil neuken, baina nire ez dut begiratzen. Eta harekin batera ez da gidelengo ezen batzuk, bazizien zutitzen da, eta egin da, bukatzeko. Eta orduan, balazter bukatu zen, batzuk hasi ziren, bezatzuk hasi ziren zutitzen, 10 segundoren barruan, isildu zen txistualdia, batzuk erreazio hori izan zutera, eta bukatu zen, nire posik bukatu zen, eta orduan Salvador kantatu zuen, bere bertso formatu hori, txistua jo dituzute baina baita zen dituzute baina errepikatu behar izan zuen jendea txalo gazitza bitartean. Nik pentsatu nuena, oantxe, marruka eta txistuga, ari den jende zaba, nola txalo da, gauza berari. Horrela izan zen. Orduan esplikazio pixka bat badu, keak, Bazkalondoko euforiak eta jendea animoso. Hartzaldereko jendea animoso etortzen zen, batera, bestera, erraz aldatzen zen aldatzea. 4.000 lehoiren horroa, esan dukik? Gauza txiki bat, detaile txiki bat. Esan behar da baita ere, Gipuzkoan zela hori, eta jendeak Lazkao txikizekoa favorito bezala finalea pasatzeko. 2 urte lehenagoko txapelketan Lazkao txikik jokatu zuen finala Ustapidekin. Eta oraingoan, jendeak oso maitea zuen Lazkao txiki, eta lengoa zandoak, eta hori zuten favorito. Jendeak espero zuen, esatea Lazkao txiki egingo du finala. Eta Salvador, esan zuenean, pixka bat. Izan zen beste motibo bat zuen artean, hori ere izan zen. Favoritoa bazeolako jendearen artean ja... Pentsatu dian neurekiko pelikularen trailer horretan sartu zitekeela Xabier Lete gazte-gaztea, jendeari izaten zestoar batzuk ere izan ziren finalean, eta horietako Lasaro Zapatari ere aritu omentzen jendea berak izan da, berak kontatua. Baretu nahian. Batetik izkera, eta bestetikan aipatu izan da mezua ere izkeraz gain sofistikatuagoa zela, komplejitate handiagoakoa eta Salvadorrena. Zer galarazte zion konektatzen gehiago? Izkerak eta mintzaiak
ni uste euskalkia, ni ere landua banintzen euskaraz, paraldeko euskara ere, asko ikasiak hori, ustez. Baina gero zuzenean entzuten duzunean, ni neure konturatzen ditzen, oso eskapatzen zitzaizkien. Adibidez, gero bertzori gonenaren saria, eman zitzaion, txistua jo dituzu, baina maite zaituzu baino. Baina pitzainak, gogatzen egiz esaten zuela, iparraldeko eta irriaren. Irriaren izan zen, txistuak entzun aurretik, hau da, bai, izan azkenengo saioa buruz burukora, entzun aurretik Xabadorrek kantatu zuen azken bertsoa, irriari 2 bertso eta 2 harrena. Hori atera da ezkero, orain ikusteko aldea, kantatu egingo dizuet. Eta ni enitzen irriaren zergatik dio, irriaren. Gero, orduan, eta zabalak, azkarra egite zituen lanak eta 15 egunera, ikarri zuen liburua hilabetaren barruan bintzen. Nik bertso hori gizaburuako abadetxean esegin da badaki nola. Joan nintzen berea da zergatik irriaren bertso horren bila. Eta irakurri nuenean, ulertu nuen, galdetzen nintzen. Hau kantatu duenari txistuan joan dizuen, kantatuko dizuet konparazioa egiteko. Lehenengo kantatu eta gero pare bat gauza. Orduan eskatu zitzaion, irriari 2 bertso. Lehenengoa bukatu zuen, irria zordak gigula beti gure Espainietan, bere eragindako eta 2 harrena hauxe zen. Irria beti ez ditaikela bihotz barnetik egin. Gori baldin espalda ere hori egin daike berdin. Nahi zirria gezurra izan eta berari eman min. Bederen beti eginen batzu bere inguruan atsegin. Kontuatzen zaite zer entzun duzu? Bera kantatzen zuen gainera oso goraki eta gola ez. Hau da, irriaren kontra zenbat arrazoi daude bertso horretan. Ez diteike bihotz barnetik egin, hori espada ere, eindegi berdin. Nahi zirriak gezurra izan eta berari eman min, bederen beti eginen gautzu bere inguruan atsegin. Hori kantatu duenari, hori. Da horrein, entzun duzu eta ez duzu ulertu, segurunik ulertu zuen. Baina orduan, neuk ere, ustez landuan ditzelari, enuen ondo ulertu zuen, badaude hitz batzu, bederen bat, ez da egizer da, orduan, hitz batzuk galtzen badituzu eta hori gau, edo zein gau eskotzen ulertzen. Orduan, ez zen ulertzen, ez da bain zailare, ulertzen baduzu, bertso horren dagoen gitarra, ez da azkena, ez dauka zertan zirikaren kolpea izan, aurretik dator, kargara. Eta hori guzti hori izan da ere, bederen beti egin dantzu, bere inguruan atsegin. Nik hori irakurri nuenean, maila josita geratzen nintzen. Hau kantatu duena, bat-batean, kantatu duen bizunari, txago txisto hona ez. Orduan hori, gaur, kantatu badu, ulertuko zen. Baina orduan, ez zen ulertzen. Ulertzen ez baduzu, ez da baloratzen. Eta orduan, nik uste dut euskalkiarena, zela, da gero, frantzesa ziren dizetoztenak, frantzesek. Orduan, bai, muga zanti, baina frantzese euskaldunak. Hangoa, hemengoa frantzese espainola. Edo euskaldun espainola, hangoa euskaldun frantzesa. Orduan, horrela zen definitzen zen. Orduan, dizetoztean da publikoa gutxi eta bat. Eta frantzes kontuan, begira, hori horrela atera azkero, ergetan Xabadorren begira, Xabadorren nola, mertasun da zuen. Saioa, bazkalondua zen, da 6 hartzulari ziren, da Makinek eta Xabadorren joan behar da zerbait, eta egile horrek kantatu zuen bertso bat, bukatu egin behar edo zen, idea hori botasun frantzesak ere joan behar dute. Nola ez esan hori, Xabadorren entzan zertan ez. Hau kantatu zuen, Aranaldean zegoena jasota. Ia orain espaldi iztu kantatu da gogoratzen izen.
Nik ere ez duen doinu honek kantatuko ez da izain edo bai, nik aldatzen dut doinu bat da. Nik ere agur eta horre, bildu zeraten horobi, bai eta ere oarkipi bat, frantzesaren kontu horri. Gutaz trompatu dela behar dut, argitu egile horri. Hemendik ez da frantzesi joanen, handik ez baita etorri. Hori. Indarra ez, une hartan pentsatzen beste batek, zertako. Xaba horrek ez zituen gauza batzuk, barkatzen doren da xe, egiten zuen horren, baina gero bertso hori kantatu egin behar da. Hemendik ez da frantzesik joanen, handik ez baita etorri. Eta xaba horrelako temperamentua zegoen. Eta gai bati, hasi ziren gai berriak ematen hemen aldatzeko eta barruan da, zineetan da, frontoetan da, gaiak ere aldatzeko eta behin gaiak jarri zirte uste dut zuen, ez da egin horren duan, nola, ikili, bai, gai hori da, xabao, hau da zuretzako bakar gaiak, ikili, xabao bera aurpegi lunaren gelditu zen hola, nik ez dut hori kantatuko. Itxegi egin zen. Nortasuna hor bat, baina kantatu behar da beste bigarri txiki bat egin zuen. Antxe egin zuen bigarri bat, ni naiz gaia jarri dala hiru bertso kantatu. Baina hemen digizta da, gaurduan esaten du askotan hori poesia palabra. Poesiarik ez da behar, hori da esate ulertzen da, hemen digizta frantzesik kamo handik ez baita etorri. Horregatik indarra. Ez da behar poesiari, hori da esateko du. Hori politika da, zabe. Hori politika da, baina hori entzuten duzu eta gelditzen zara, politika. Gero, galdetu nion, emanekin hori, arabaldek kontatzen da, jaso nuen da zua, da hile hori, galdetu nion da zu, goa, hile hori etzegoen, goa. Ez bera zer kantatu zuen, ez xaurau zer kantatu zuen ez zion, arretan diri jarri du da zan. Ez zen gogatzen, baina kantatu zuen zer gara norteketzuen ez hori jaso, hori. Bueno, hori xabadora kontua, orduan bat, da Guztapie era horretakoa ez, baina beste era batekoa Guztapie erakoa zeuzkan horrelako kontundentziek, baina beste era batekoa, xabadora, baina indarra zeugatena, ez? Eta indarra behar, bertsoa behar du, indarra. Estilo batean edo bestean, indarra behar du, eta indarra hori zegoen xabadora, indarra hori zegoen Guztapiek eta ingenioa behar du, ingenioa zeugaten biek. Orduan mozala da, pertsolari ono izatea eta beste gozora da, genial izatea. Genial da guztia, bertso guztia, entonces, ez da gutxia hori ere. Baina, pertsolari genial batek, egun batean espada bestean, da bizita guztian, selezio bat egin da, genialia den, sortara sortzen da. Bertso ono eta geniala desberdina dira. Orduan, esateko moduak ere, unekoa dira, ononak, eta beste batzuk genialak. Geniala geratzen dira gogoan, eta ono izan da baina geratzen dira. Zondo, Xabier, aipatu du, hainbat aldiz, ni naiz gai hori usurbinak jarri eta mintxe daude, azken bi bersoak irakurko izkizuet. Asko alditan atsegingarri zuentzat izan beharrez, alaiarena egiten daki maitasunaren indarrez. Baina barrua goibeldua maiz mundu untako gaiz txarrez, alai agertzen naizela ere bihotza daukat negarrez. Eta azkenean dio, zuen zorionak posten nau ni, ez naiz gizon bekaiztia, baina barnetik sentitzen ditut ongia eta gaizkia. Enaiz izar bat hori badakit, ez da ere iguzkia, baina horrela han ezazue, hori da naizen guztia. Hori da. Gero oso ondo, ulertzen da hori? Bekaiztia, bekaitza, enbidia. Igual orduan ez genu jakinko bekaitza, baina orain bai. Piskat, deabroaren abokatua egitea oso igual inozoa da, baina
zuei edo bertsolari entzun da bertsolaritza komunikazio ekintza dela. Gustapide berak ere bertsoa bota eta jendeak errazionatu ez, da esan omen zioten, Manuel, ona huan, baina ez direk entenditu. Kaka orduan, alegia, ulertze ez badute, bota duenaren erru zati bat ere ez aldago, edo ezin diogu hori leporatu. Baina, euskalki batean hitz egiten duena igurtzen ez pasaion, errua. Hura berea nahi da. Eta orduan bakegin ben, gipuzkeraz da gipuzkeraz egiten. Baina, berniego batek igurtzen ez badien, nola ez da, berrurik. Salvadorren euskalkia oso ondo, beratzen zuen. Euskalki erarra da, euskalki literario da. Ez da erru kontua, nun zabitzen da, nun tokatu da izan da. Hala zen, baina gero igurtzen duzunean, hemen ari gara da, asko bintzate egin izan gara eta oraindik ari gara, Xubero kantak kantatzen ulertu gabe. Ez ditugu ulertzen. Eperrak bai bizi begiegalak, azteko egalak, asko, ez dakit. Gero ez dakit zen, egin bat ez dakit, baina kantatzen ditu. Orduan, hemen euskalki gara. Salvador Palma horrezekoan, eta joan zen egokitzen, da gero txapelketetan oraindik zain beste, baina gero ikasten gipuzkeraz ere, eta berak egokitzen joan zen, bere komunizitzaileko. Bera kantatzen zuenean, kibertzen zioten. Orduan hori errua ez da inorena, errua da inorena ez da. Bai, nik zehaztu nahi dut gauza bat. Alde hortan oso ezberdinak izan zirela Gustapidek eta Salvador. Gustapidek bere nintzairan kantatu izan zuen beti, bere gipuzkeran kantatu izan zuen. Eta Salvadorrek aldiz egina hala, egin behar izan zuen gipuzkerara moldatzeko. Ni liburu hau egiten hasi nintzenean, Xabierrik bazkaldu nuenean izan nuen, eta hasi egiten zuten bersotan, ala moduzko batua bat sortu zuten, bien artean eta barda. Ez zen batuarik sortu, gipuzkeraz egiten zuen, Gustapidek eta Salvador moldatzen zen gipuzkerara. Eta hain zuzen ere, berso famat hori kantatu zuenean txistuen ondoren, hor oso garbi ikusten da, bigarren zatian esaten du, zuek ez bazerate kontentu, errua ez daukat ez nik. Eta iparraldean kontentu ez da esaten hori, hemen esaten da, han alegera esaten dute. Eta errua ere iparraldean hobena da, edo Baxenabarren behintzat. Eta saiotan goizean, Gorrotxategik bersotan edala, hobena erabiltzen du Salvadorrek, goizean. Atxaldean, txistu saioaren ondoren, nahi du ondo ulertu dizaioten, eta hor garbi gipuzkeraz egiten du. Berso hori jendea ulertu izan, ez du esaten hobena. Esaten du, errua ez daukat ez nik. Errua, behar, upatzen duenean behar ez daukala, automatikoki jendeari pasatzen du errua. Hau ez da nerea, pelotazu nahikoa. Orduan, behar bazekien gipuzkerara moldatzen ere, egin alo egin behar izan zuen. Gertatzen da, behar ez zuela nahi gipuzkeraz kantatzen beti, nahi zuen mantendu bere mintzaira, bere jaioterriko mintzaira, bere amarena, nahi zuen hori ere mantendu. Orduan, behar planteatzen zuen ere ustez, alako, denok egin ezagun esfuerzo bat, ez? Ni saiatzen naiz gipuzkeraz kantatzen, baina zuek ere, zureok, saiatu zaitezte, pixka bat zuen euskara hortatik ateratzen eta bikin bat gure ere hartu. Behar planteatzen zuen alako euskara batua komun bat, denok egin ez alde batekuak bakarrik moldatzeko gipuzkerara. Tensioa da, liburuan dagoen. Bi hauek motorra berotuta dituzte, baina ja ordu bete barrena badeu, eta nik jendeari aukera eman nahi diot galditzeko. Baten batek galderarik baute duen, edo zerbait komentatu nahi du. Barkatu, preguntaz. Oaintxe mango dizutu aukeratik, azkenengo gaio erabili dugunaren buruz badela eta oso esanguratsu bat, gurepen, Alberto herria txua da, gurepen baino pixatano... Alduden saio bat, eta orduan xampun da hango iparraldekoak eta Salvador esatea ganero, eta aldamenean lasarte. Gogoratzen naiz, mugako gaiak basko izaten ziren, estraperro kontuak eta kontrabandua eta hori. Da, lasartzen egon, lasartei bakar gai bat jarri zioten, kontrabanduari buruzko zarte. Gai, bakarrean kantatu zuen lasarte,
bertso bat bukatu zuen lapurra, bere, azarteke, zeukan doktorezia horrekin kantatua, uste dute, sartzeko txikiak gramareko txikiak izan zirela, eta beste bat bukatu zuen, ostu, lapurtu ostu, lapurra ostu, gara. Ez duen erreakzioik zorta, kontatu denean, nik orduan pentsatzen duen zer geratu zen, xampun, beste bat dut da, xampun da dugu xampun, lapurra nola zen, eta ostu, lapurtu, ebatzi. Bi berzo bugatu bai duzu, bata lapurra, da bestea ostu, erreante, ikuratu nolazta bi, hitz kame horiek ulertu espai duzu, ez duzu ulertu ezen. Orduan horrena errua. Errurik ez dago, baina hizkuntza nazional baten arazi handia, bai. Errua ez, baina arazo anta. Dago, hori da kontua. Xabier? Xabor gaurko honez gainoza da, akordazia bezikoik. Bai, gaina akordagazi zigutek, saio hasi horretik. Zan digute, bai. Ekainaren 19an gaurko egunez jaio zen, duela 124 urte. 104. Gaurko egunez. Liburuko azkenengo esaldiak dira, biek ere 16 urterekin kantatu zuten lehendabiziko bertsoa. Biei bihotzekoak eman zien oholtza gainean. Aurkitu ote dute elkar berriro hil ostean. Aurkitu ote dute berriro elkar. Salvadorrek eskaini zion sorta hortan, Ustapideri, hor berso politik asko daude, eta hemen liburuaren kontrazalean jarri dugu bat, eta Salvadorrek honela bukatzen du bere bersoa. Gertalitaike munduan alkar guk berriz ez ikustea, eskerrak bizionen ondotik hor daukagula bestea. Salvadorrek, votazion, gonbitea, Ustapideri, mundu hontan gertalitake bez alkar ikustea, ea, beste munduan. Elkartzen garen, hor dago, gonbitea. Zer uste dut zer. Espiritualtasuna zerbait bazakik. Ondo iruditzen zaide. Hori, Salvadorrek ez dakit benetan sinisten zuen, baina, sinisten bazuen, beretzate. Zorte, eskautsik askotan ditzen dugu. Bide izatea, hori hiltzeko daunak eta pentsatzen ditunak hilda gero, eguiko dituztela familien eta amata, aitona mokaretan dana, bere zaitan elkartzea. Hoi sinistea, hoi handiak, azkautxe dira, zu behar ez da, horre, ez dituzteta. Horretan Mañigortaren errazio bat, Mañigortari egin hori gero negurtxo bat, elkarrezera Mañigortara ez dut zona jaratzen. Horre ere bat tiratu nion da. Tiratu nionez, atera zen, berak egun baten esan ziren, horretan Mañigortak ere arrazoi tradizioa horretu da, ez da arrazoi tradizioa nire esatzen, ez ziren eta, berak esan zuen, hileta batean korpua norbere ondotek esatzen denean da, han sartzen danean, han alako zirrara bate sentitzen ez da hori itxan, zirrara, hori gureak, zirrara sentitzea da, baina horrek ez ezen duzu, gero zirrara hori jarriko dugula, zerra. Hola, egin da, eupe orduan ez ezagin dira zozen, eupe orduan sentitxuko zozen, hori sentitxuko bat, hori zertzen hori da. Galdetu nien, baina, ikuste dugu, hemen dinge, egun urtera dugu, mila urtera dugu, azkar txekita, hori, Ustapideri. Agin joan dugu bizoke, berbetan gazun, uste dugu, agin egun gozat dugu, mila urtera, berbetan lagun hartzen dugu da. Sinisten dugan, mila urtera izan behar du. Hori fede kontua eta nire ez sinisten komendatzen diot jendeari nahizta sinetzi bateko gehi egiteko. Horretan, egia bada, eta herria guztia horretarako. Eta egia ez bada, bizi ezagun bizita du. Fede kontua dira. Xala uste dute, kantatu egin zuen ditzat. Eta bide ez dut bai, kantatuko zuen. Sinistu ere igual bai, baina benetako gu datorren ez dakit, hori fede kontua dira. Nik ez.
Eta baldin badago, ikusten dugu, eta handa denbora baina. Hemen daude, liburuan daude momentuz Zahalkarrekin hitz egiten ari dira, eta gure ekarpen hori da. Ekartu ditugu, hor, bere. Esan dago eta sentitzen dut barete hiletetan, esaten dira gauzak eta formulak eta gauzolario bere bai, agur batean da, ba, biziko zara gure oroimenean da, gauza, esan ditugu den, bai, biziko bai zuen oroimenean baina, hori zuen oroimena da, ez nirea. Neurea behar, neurea ez dut uste izango hori. Orduan, bazpan, azken urteak argitasun osoan bizina ditu, eta zuen oroimena neogu, ez baina hori izan nirea, hori zuen, baina ondo dago, begira, kontatu behar bestean, eta Gustapide izanean, egin zitzaion, elizkizuna, oihartzunen, Elizabeth lepo, bersolariak bilaren, sakristian, antxe erabaki zen, gehiago, olako hileta batean, bersolariak esateatzea, kantatzea zen bukatzen. Hau ezin da bat, edo bi jarrita nahikoa da, zer ez dela zen bukatzen, dana kantatu behar. Danen artean, zegoen, Samarbide esaten zitzaien bat. Samarbide eusokoa, eta Samarbide esaten zitzaien da. Haura ere, ibili zen bogenaldi baten bila, eta gero da bezalari ere bazuten maltzurkeria bat eta aurten ez baina, datan urtean nire izango dugu, eta beti, engaineko hola, txaropen da, promes faltzuak eta gero beste batean, normaitek esan zen, bai, basari zen, basari ez dik, bogenaldirik, eta bestean erotzen. Bueno, ahiatu zen bere txanta ere, da bertso osoa ez dakit, baina Gustapideren hilkutxa han zegoela, aldarearen alturatik lau edo bost maila eta goitik kantatzen zen da. Hauxe kantatu zuen ez dakit zer, azkeneko puntua hauxe izan zen. Abila izan zera de baina, hartxe ustelduko zera. Beraman zen. Nik uste dut Gustapide pixkan mugitu zera. Galdera egio hartu gai? Norbaitek nahi du? Ez? Norbaitek galdera egio badu? Bai? Ez, bukatzeko edo... Bukatu ingo du orduan, hobe oain guztua gaudela bukatzea, ez? Eskerrik asko da noi, eta Gustapidek esango lukeen bezala, Kulturretxeko solasaldia, hementxe bukatzea. Gehiago nahi dune Gustapideen tabernan.